14 norbanako, 14 eragileen lana du hemen, elkarlan badu hemen, elkarrekin, eta ez dakit 30 bat argazki edo dauden. Gaur egun garrantzia dakaten telefonuak batez ere eta batez ere sare sozialak, ez? Nola sortzaile moduan ez baldin badaude sareetan eta pixkat maten duetzula sortzen. Askotan entzun izan du ditugun eta txiki sentiarazi nahi izan gatuzten esaldi asko ekarri ditugu, hiru gizon nagusi horiekin irudikatutak, haien nagusitasunetikan gutxiesten horko ume txikila, euskara mundua izango zena. Bakarrik ezin dela iritsi gora, baina besteen gainetik jarrita ere iristea ez dela komeni. Irudikatu nahi izan dugu nola zapalkuntza desberdin egiten egun aurre egunerokoan, eta nola batzutan zapalkuntza horiek ere gurutzatzen dien eta zapalkuntza bikoitza, hirukoitzak jasaten dituzten emakume batzuk.